Koldo Aizmendi edo Kriston Burrundai argazkilari izan lana die protagonista hemen, Arostegi Aretoan, 100 gora argazki eta guztitza daukien premisetako bada, zuzeneko kontzertuak diela danak. Hainbat sorpresa topatuko ditu, ona datorren musikazaleak. Nik neupe, topatu dut sorpresa bat. Koldo Aizmendi Nazabal argazkisak die protagonista hemen Arostegi Aretuen, abenduaren bater arte egongo die hemen ikusgai. Zer moduz, Juanda, zer moduz da prozesua apurtxo bat, badakit, aurreko urtien zauketzula asmoa ez da, erakusketa hemen Arostegin jartzeko, 2008an heldu da, baina, bueno, ja, emaitzarekin posik, suposatzen dut. Bai, berez, hori zego esan duzu dena, 2008an nahi nun jarri, baina zantziben datorren urtako pasatzea, orduan 2008an aurten jarri indut. Eta orduan aprobetxan nuen lehen urtea, nola oso areta hundile da. Materiala prestatzen juteko pixkanaga. Artxiboa osatzen joateko, ezta? Hori da. Ederto, Azpeitxiarra jaiotzez, Bergaran zango dugu 15 bat urte bizitzen, ez Azpeitiar ez Bergarar. Ja, inungo ez. Baina ez da lehenengo aldia erakusten duzuna, Azpeitxien erakutsi izan duzu. Bai, Azpeitien, nik nire izenin jarritut 3 erakusketa, Zanaustin Aretuan. Eta aurretik orkatzen ibili nintzen, da orkatzeko argazki batzuk eta jarri izen ditugu baita ere. Baina hori azkeneko 3 esango nuke hola, azkenien juna izena pilatzen 3 urteko zeak, gero azkeneko urteko batzuk badaude. Bueno, 100 gora, argazki izango di Arostegiko pareten bueltan ikusi gaikenak? Izan iztitu kontau. Ni pentsatzen un 60 bat izango zira, baina... Baina, bete inbida udana, ez da? Baina montatze jarduana esan dit 104 100 piko zaudela. Bale. Bale. Eta, hemen, irizpide bat zer egoten bada, premisaren bada, zuzeneko argazkiak direla 100%. Zergatik? Zergatik zuzenekoak, Koldo? Ni azenitzen, ni beti izenez musika zalia, beti jun izenez kontzertota, eta gaztetan lagunekin jutezea. Eta gero baliatza momentu bat, lagunek bakoitze bere bidea hartzeu, nik zaletasun hor nagen eta segitzen nuen kontzertota joten. Eta lago baten proposamen bat etorri ziten Azpeitiko Orkatz Kultura Elkartetik kontzertu antolatzen. Eta esan nuen, nola guzti egite ziten, bizi izeten nuen zuzeneko historia, orduan hasi nintzen zuzeneko kontzertu antolatzen Orkatzen. Eta ikusten nuna zen, ez zagoela dokumentaute kontzertu horiek. Orduan, hasi nola beti izena ez aparte argazkizalia, orduan hartu nuen kamari eta zenitzen argazki botatzen. Ados, eta hola izan, ulertzen dut, estilo askotarikuek ikusi geike, rock and rolla esango neuke dara nagusi estilo edago gizionez, ulertzen dut zure guztuen arabera. Bai, hori bai, normali juten ez nire guztoko kontzertuta. Ados. Ez juten, ateik argazki ez bazite gustatzen, igual parin toka ezkeo, igual atako etxeat, baina normalien izate nire guztoko. Ja, kolpe segurura ezatea. Eta plazerra izango da, ez? Momentu hori topetia aurkitzi ez, bilatzezu, sentitzen duzu argazki hori badauela, eta gero emaitza ikustarakoen, adibidez, 100 piko argazki horretako asko oso berezizak, ez? Hor sentiruko zu azebetetasun puntua? Ni uste antzematezula behin zein dan argazki hori. Ados, sentitu egiten da, ez da? Ikuste, ostra, hau da. Eta esate, ustean nahola, gordetzeko kamera, ze batzutan izatetu igual argazki onak, baina igual dazke 10, ez? Baina ez dake bat hori. Da ni usteala hobedala bat hori, berezi hori, 10 baino.
Ederrak argazkiak oldo, hainbat eta hainbat, baina, bueno, kutxunen bat aukeratzekotan, goguen dauketelako dosierreko portadia hoxe dela, ez? Corazón del Sapo argazkia, konta iguzu, apur bat hartzeko historixi, zein den, Koldo? Bueno, aukera de hau, zuzeneko, ez da, basati baten irudi bat iruditzen zaitelako, etako aparte Fernando alako zuzenien, ikusietan, onenetaku ez baldima onena. Frontman moduan, ez da? Ba, hori da. Eta frontman eta ahotsa, baita ere. Iruditzen zait kriston ahotsa. Peni, kuraiako argazkiztak etela, baina, bueno, baina da, Corazón del Sapo lehenugu dela, baina. Ados, goguen dauketzu? Bai, hau da, Zarauzko Putzuzulo gaztetxin atatako. Bale. Fernando Corazón del Sapo frontmana, baina frontwomanak beha harrapatu dituzu, ikusi dugu hor Furia, untzako Josunarak izten ikusten dugu, eta baitxa liderreko Lide Hernando. Ze kontzertu, zer argazki politxa hau, ezta? Bai, uste dela, azkenago kontzertu gu, Bale. Bai, izena liderreko oso zalia. Ze iruditzen zait, balora bestan talde bat izen dela. Zetaken indarra eta gaina melodile, ez da egon, ez da, nire ustez. Eta pena bat hori ja bukadala, eta nire ustez emakumezko ahotsa edo emakumeen talde bat gutxi jotia, ja zera bat kentzeula, referentzi bat, baina, hola bergo. Koldo, zuetako kutxuna den beste argazki bat, oso berezia izan zen jaialdi baten, ezta? Bai, gaina justu, Jul hiltzanean justu neguen Bergarako gaztetxean. Zubean egon zinen. Bai, hori da. Eta antzazkata argazki batzuk eta zera, eta momentu hori dana bizi zenean. Eta kontzertu hortan pila atatan izan, baina momentu bat izenoan, hori, jendean desagertuan eta zala geldi honor bakarrigan desanean, hoxe. Eta hor txatanean. Bai, gaina jaialdi hortan, Julen omenaldikoizko jaialdi hartan, hainbat abesti jo behar izan zituela, eta betako oso berezik izan zela, bukaerako argazki hori, ezta.